nik ikusiko nuken erronka nagusitako bat, eskualdeko ekonomiaren garapenerako eta berrikuntzarako langabezia eta formakuntzarekin lotutakoa izango litzateke, ezta? Nola egin langabezian dagoen jende hori kualifikatzeko eta balio erantzi handiagoko lanpostuak sortu eta jende hori lanpostu horietan kokatzeko, ezta? Nik alde batetik hori ikusiko nuke, ezta? Ze gainera horrek dauzka inplikazio ekonomikoak, inplikazio sozialak denetik dauka, ezta? Eta gero beste erronka bat edo aipatzekotan eskualde hontan ematen dena eta beste eskualde askotan ematen dena, gero ez eta gehiago aipatzen genuen, ezta? Eskualde oso industrial bada, industriak naiz eta krisi bat pairatu oraindik pisu garrantzitsua du eta inork ez du katzen hala izaten jarraitu beharko lukenik, inork ez du hori zalantzan jartzen. Baina ikusten genuen azan, lehen aipatzen genuen saioko beste parte baten, enpresetara zuzenduta dauden zerbitzuen pisu nolabait txikia eskualde hontan, ezta? Eta tendentziatan ikusten da, naiz eta enpresa industrialak izan eta industriak pisu handia izan, ez dela lehen bezala produktu konkretu bat saltzen. Produktu batek zerbitzu batzuk dauzkala baita integratuta, ezta? Eta askotan ez dugula produktu konkretua bakarrik saltzen, baizik eta saltzen dugula esperientzia oso bat, eta bar, ezta? Eta hori gauzatu ahal izateko garrantzitsua izango litzateke zerbitizazioa deitzen zaion prozesu hori, ezta? Eta horretarako beharrezkoak izango gintezke enpresetara zerbitzuak bideratzen dituzten. Beraz, etorkizunaren erronketako bat izango litzateke zerbitzuen sektore hori gehitzea eta bultzatzea, ezta? Bai, eta ez bakarrik zerbitzuari bultzatzea, noski ezin ditugu bi sektoreak aislatuta eduki, elkarlanean gauza berriak eskaini ahal izatea, betiko produktu industrialetatik haratago joatea, ezta?